Oso gertakari larriak eman dira azken orduetan Venezuelan. Lehen aldiz, Estatu Batuetako armadak lurralde venezuelarra erasotu du jendarte zibilaren artean biktimak eraginez. Hori gutxi ez, eta Venezuelako presidente Nicolás Maduro bahitu eta herrialdetik atera du bere emaztearekin batera. Gertakari hauek guztiz neurrigabeak dira, eta ez dituzte inondik inora nazioarteko legedia eta Nazio Batuen erakundearen karta errespetatzen. Donald Trumpek 2025ko urtarrilaren 20an kargu hartu zuenetik, munduko herrien aurkako estrategia neokolonial baten ezarpena bizitzen ari gara. Monroe doktrinaren eguneratzeak diskurtso belizista kezkagarri batez lagunduta, erasoa eta txantaia normalizatu nahi ditu, Washingtonen eta kontinentearen arteko harremanetan. Venezuelako herriarekin elkartasuna adierazi nahi dugu, eta haien autodeterminazioa, instituzioak, subiranotasuna eta lurralde osotasuna errespetatzeko eskatzen dugu. Herrialdearen aurkako eraso militarrek mehatxu larria dakarte Latinoamerikako eta mundu mailako bakearen eta egonkortasunaren eraikuntzan. Horregatik, nazioarteko komunitateari exigitzen diogu, eraso hauek salatu eta neurri zorrotzak har ditzan.